Gibelaren inguruan dagoen hortaz gainean duen kabernoma, tumorazio antzeko zerbait, baina ez da txarra, da azkaratek duen gaixotasuna. Gaixotasun hori duten pertsonek odolaren zirkulazioarekin arazoak izaten dituzte. Odolak zailtasunak izaten ditu bihotzera gidean. Kabernomak oztopo garrantzitsua baitira zeregin horretan. Arazoa areagotu egiten da gainera, sabeletik behera dauden zainen kasuan. Odolak presio izugarria duenez, hipertentsioa sortzen da. Oztopo horiek saihesteko, odolak beste zain batzuk zeharkatzen ditu bihotzera iristeko. Bidean balizeak sortzen dira, eta hemorragiak izateko arriskua dago. Hala ere, arazorik larriena gaixoak iriketan emboliak izateko duen arriskua da. Bapateko heriotza eragin dezake emboliak. Gaixotasunaren konponbiderik errazena, kabernomari kentzea da. Batetik oso toki txarrean dago kokatua tumorea. Eta bestetik, porta zaina oso zain garrantzitsua da. Beraz, horren gana egingo lukeen zubi bat jartzea ezinezkoa da. 1982an espetxetik atera ondoren, konponbide gisa filtro bat jarri zitzaion porta zainean. Osasunerako eskubidea eta osasun asistentzia duin bat izateko eskubidea pertsona guztien oinarrizko eskubidea da. Beraz, pertsona orok osasun asistentzia egoki baterako sarbidea izan behar du. Eta tratu duin, justu eta humanoa jaso beharko du. Gaixo dauden presoak, pertsona izateagatik soilik, beraien osasun eskubidea aitortua eta errespetatua izan behar dute. Pertsona horiek, tratu duin eta humanoa jasotzeko eta osasun asistentzia egokia izateko eskubidea dute, nahiz da preso egon. Larriki gaixorik dauden presoen kasuan, Manuren kasua tartean, beraien bizia arriskuan dago. Oso larri daude, eta premiazkoa dute askatasuna. Ondorio larriagorik gerta ez dadin. Kartzelako berezko baldintzak oso gogorrak dira, eta barruan ezin dute tratamendu egokirik jaso. Horregatik, lehenbairen etxean behar dute. Giza eskubideen adierazpen unibertsalean jasotako bizitza eskubidea urratzen du Espainiako eta Frantziako kartzela politika. Ez da zilegi, gaixotasun larriak dituzten presoak kartzelan edukitzea. Giza eskubideak ideologia horren gainetik daude, pertsona horri dagozkigu, baita kartzelan daudenei ere. Eta hori esek defenditzen jarraituko dugu. Manu gaitza oso larria da, kronikoa da, ezin da zendatu, komentatu bat bezala, eta gaitza horrengatik Manu egon da odol jario handiekin behin baina gehiagotan, eta egon da hiltzeko zorian behin baina gehiagotan. Azken urte hauetan bere gaixotasuna ez da aldatu, jarraitzen du izaten, eta gaina gehien bat hanketako zirkulazioa okerrera egin du. Bere azken notiziak dira, ingresatua daola, ja 2 aste kasi gregori eman honen, infekzio handi batekin bi hanketan, erizipela deitzen dana, eta behar du tratamentu kasu hortan, momentu hortan antibiotiko eta bar, baina bere medikazio kronikoan artean, silitrona, ditu baskuliti episodioak eta kortisonak eta bar, eta gaixo larri bada, eta bere baldintzak ez diak kartzelan egoteko modukoak, arrazoi berberengatik kaleratu izan, osasun arrazoiengatikan, duela urte luze, eta gaur egun bere gaitzakin kalean egon behar du.